poza handi bat, nola bat ondiken jendeen memorian dagoela ikustea eta jendek nola apreziatzen du, nola apreziatu zuen, eta hoa indiken nola goatzen dien behataz, eta, poza handi bat familikontzako. Hain nun juntatu, jende hau pixkat enfokatu nun, Miguel Soroan orain menezin behar nuna, berakin jokatutako jendeat juntatu ez nolabait, eta nik banekin etziela asko gehatzen, eta nik honekin ez nauka, Eliasekin ez nauka dudarik izatek ez da dun askoan ben izan geha da, inguruan bazkaltzen izan eta gero kafea hemen hartu gundu. Olako lekutan dela, jungo nau, inungo pegai, zailtasunan ituen, jaztegi bat ekarri aztea, enfokatzea, lehenko iganden eman nion invitazioa eta oso guztua geratu zen beha, kontentu. Atan hilokin ez dugu inungo pegai jarri, beste batzu, ez daudela osasun aldetik oso... Netzako posgarri izan da, etorri eta eskertzeko izan da. Berakin ni hasi nintzen pelotan, bera profesionaletan, pareja Miguel Soroa eta funtsaria ziren Garitona India eta Elgea. Bilarralde horretxua, Santa Lucia, eta zinen aiza, eta, gero bigarren partia Tanilloen kontra ikunun Iruñean, Tanillo Elgea ere bai, Soroate biok, eta Ioazi berriz, eta Soroa beti plaza gizon, gu pixket horrela urduri, eta berak esatzen zen mantso, eta lasai edo gauza horiek, eta, gero partio asko jokatu nun, eta oso poza berakin. Goazun esker eskun, eta egoten zen frontonian beti bere tokitan, eta ni maitatzen nun asko bere, asko. Frontoian, ditxe helduan, bat abesti aldo una, baina frontotxik harkoa, han nahi emolioan laguna. Así que, geixo hasirik izan, eta izan berarrenkoan, pelota egin duxa. Nik unitzen enpresa da, haure, unena ezela zegoen, batzu hiulo izango zen, da egin darti zen. Nik belakin izan, jokatzen behagin, tratue, beti behagin ibili baniz bezala tratue. Beti behagin ibili baniz bezala eta geho oso launen duxe egin. Orduan zan, kotxiek gutxi, zeuskeben, da kotxi nola etzeun, ertemerri zetezen nu, egun baleno iguel, ara hilatzeko trenien, da geho jokaute geho, etzen nune guitzen kombinazio etortzeko, da bertan geldigu, da orduan alkarren arteko bizimurua gaurraldi nundize zan orduan. Pelotari bezala eskarrazun, oso ona, eskarrez ematezun, eskarra izin baliz bezala, ez zan, eskubiz ezan, baina eskarrez igual gehiago gozun pelotan, eskubiz baino, oso pelotan asko etxezun, asko da, handa bigote bezala ondo arrelatzen ginen. Genialien, esango jue, aregin ondo nata baina, genialien ondo arrelatzea, danagin. Bate bat izango zu, igual etxean arrelatzen ondo, baina gutxi izatei ondo arrelatzen ez dina. Da orduan, gaur baino baina, gehiago arrelatzen ginen ondo alkarregin, zeatik gauzek amizeu, gauzean eta bezala izet da. Guapo no, pero interesante, beak zaten. Kiston planta zen. Planta altua, eta gero iraina, oso ondo jantzia beti. Bai frontoian da frontoitik kanpore bai ez oso ondo. Eta, da gero pelotan, beti altzuna gana, beti ematen, esan edete. Eta sekula iztxar batez, eta ez, entzuten dian oiuak eta lardazkerik, eta beti isildu eta esatezuna egin eta punte, esan edete. Nere liburua esatzen, Miguel Soroa, beti gizon da kantxan jaun, ezkerra zin aparta. Atzelari ezkerra. Eskubila beti, sekulatzen goz, beha eskubila guan, baina etzin gozatu eskubikin. Baina ezkerra egin guan oso lehantia. Guan digan, ez diat inor ikusi, bere ezkerra atzeaga luzatu, eta gero ematen da amatezioan astindu zen pelota. Beti ondo preparatu, garai hartako preparazioa,
periodiko hartuta izaskuna jota, txita, eta gero frontoian ibiltzean. Orduan gara jartan gainez, baino partidu gehiago jokatzitu. Naiz da esati guain asko jokatziela, txati xamarra. Baina oso atsegina eta egokia. Nik izan detena ez, joda. Palko ura ikusi Galarretakoa. Honek pala enpresa sortu zian behar, baldan. Gero hau ez zuan hain ondo joan eta nastu ditun, zeakin Galarretako egin, eta gero Galarretako jote ditun, Galarretan hau sartuan baita ere, eta zer dira. Abrego, izan dan remotistei onena, dudi gabe, gero harren ondoren Salsamendi, guain dala hilabete batu hildana, Salsamendi hirugarrena, eta Miguel Soba, hirurak egotitun guan, el Senado, hirurak pelotari buruz itzeiten da, nik tarteka behakin egoten etxan. Da, placer bat izan dek beti, jende oso nagoen, jende oso. Gero gauza, beti izateziak Miguelek, pelotaren artean ondo konpontzi zira. Esatezian, beharko konpondu, gu Logroñoak jute ginuzteanean, bi partidu eukita lau bost deuneako. Kotxe egez juteko. Nola bait jun behar, eta gehoan pensio baten, baina elkar bizitzeko aukera izatezuela. Eta oain, alderantziz, pelota partida bukatu, batzkoitza bere kotxe hartzeik eta bere etxea. Ez duela aukerarik elkar bizitzaren zehoze jakiteko aukera egizti, batzuek izango gie. Betikeko launak izan dialako, baina esan nahi Atano hirugarrena eta Atalera hori ditut danak nire launak ni Miguel Soroan launan itzalako. Kailua, zeukan kailua, emezin kailua. Da hori goan soinua istea goan. Eta naiz, kendu da, pelota hau zita handik 30 urtea, handikan hortxe kailua gorsegitzen, beti kendu. Baina, ibiliai Berrobeiko plazan, mai baten gainean aurkia jarri, da txaldeko zazpitan hasi eta amarterrik arte, beste egitzio, mikrofonik gabe, soinua astildu berdik, Eta oso atxegin izan. Nik pelotan neon ere zuri zantzita bintzat, gaztetan da ez di jokatu, afizionautan, 18 urteekin. Eta pelotan ez izatu geho, relazio hundi izan dibeakin, dezentea bintzat. Urte hortaren txapeldun atean ditzen urtean, izan nuen 50 urte garrena, manuan iztana, eta urduan gaina hemen Gipuzkoan izan ginen txapeldun guztik, hasi Atano hirugarrena, Miguel Soroa, Arriaran, Gaiastegi, Miguel Soroa, eta ni izan da dena bizirik etxean, eta askotan elkartu ginuztean, da omen aldik eta jaso ginizkin, hemen txapeldun Gipuzkoarrak eta zean, da handik kanporarek urtetan relazio handi politi izan dibeakin. Eta gizon atsegine, jatorra, ona, eta beste pelota egiten esan dakoa. Lehenko pelota egiten esan dakoa, laun ona izan dela, atsegin izan dela, gizona izan dela, eta kontu. Ezkerra behintzat ikeragarri zula eta ezkerra pasaek historia. Ezkerra izan bentzin ikeragarri ona, espektakularra, eta gu ere atentzioa ditzeuna, oso behan du pasazala profesional eta 24 urtekin, 25 urtekin, pasauen, eta behan du profesional eta pasatzeko eta pelotei izarra hundik eta bintzat, gutxi izan ditu horren behan du pasa eta gare gainea txapelak eta saitu lortu zizkin. Indako, oain bezala aukera iketzi, hori urduan garaiatan profesional eta pasatzeko eta baina profesional eta pasa eta urte batean esan die, presentazioan txapeldun izan nuen lautu erdin eta buru frontoi guztien eta bai, marka jarritakoa eta pelota jaundi izana. Urte asko genitzatu nuen, 55 urteekin. Donostin, nire osaga zuen laguntako, aurrelari eta kontrario ez teke zintzen. Lucia Nova, beste atzelari ez teke zintzen. Eta zer oso bi beso librea. Ezkerra zuen libreo, adin hortan, asko nire Eta, bete fama izan zuen, un caballero de la cancha. Ikastu txarrik ez, eta handik kanpoare esan dute. Lagunek esan duten bezala, beti postur batean, ez? Banek izatu nuen eta gaina buruten doket Tolosan homenaj intzioan, bera erretiratu baino ez dakit, uste bete lehen nago dola. Eta
agoratzen ez ze partidu ikusi nion. Retei, Juan Ignacio Retei, Julianen Osaba, eta Soroa, Tapi Bierna eta Najos. Bere homenajea zen, eta gaztek eta pentsatzen nuen, bere homenajea eta bere txiko zegira azten. Baina ez, 22 malo galdu ditzen. Gero, suerte izan dut, eta azkeneko, hain irratien hasita, hain dela 5-6 urteko kontu bat, Tolosan, oso izdun ogona zen, izketako asko baliozuna, eta uste dut persona oso humila zena ez. Oso serioa zen, Bai. Oso garbi, eta gauza zuzen, eta ez zuen komentatzen zuen guk kosto preizatu askotan, pelota kontuan hasi, eta gure denboa, ni jokatzen nio, arre jokatzen nio, zoroa bete bat zuen logo gauz bat, bere lekuela ematen zuena, ez. Importantea da, gure kasuan, gu kirolari bak ez du nogu izatik, gora berak etxando... Nik, anekdota bezala, nik atletizuna nioen, dueño... la Tolosan asko, ditzen txapasekin, edaban handia zien, eta lehenko kontuk eta guaino Irujo eta Aimar eta zuretzeko zein izan du girola pilotan irikan oberenak. Zuk izan duzuen pilotan honetan. Niretzeko binaka, behar bada diferentzi gehina markatzen zuna, laun, bera maila gutxioko launekin jokatzen zuna, Boeta. Atzelarien Lajos. Eta buruz buru, ni arrimatzeko erik ez izautu, Julian Retei bezalako erik da.